Berritzaileak izango da gure hurrengo abestia. Oraingoan, dantza taldearen laguntza izango dugu. Horregako gudan gertatutakoa kontatzen du, Zuberogako pastoralen parametroak erabilita. Eneko Aritza, Nafarroako banderaz eta makilaz. Gaitzaren agerpena, hau da, gerratea. Frantsesen sarrera, Ibainetako mendatetik Iruñerako bidea.
horiek aurre egiten diete makilez eta garriz. Inbasio guztietan bezala, inbasituek defendatu behar dute, erratea. Gerrate guztietan bezala, untza gailendu behar da. Inork ez du gerratea gustoko, baina defendatu beharra dago. Euskaldunok bakean bizi nahi dugu. Yeah.
memento goxo bat iganduzie txatzen dit. Eskerrak guano errankoko udagarri, eskerrak txandategi taldeari, este kantaieri, Moselu, Behaxiliak, antzuketara, bibaziek, eta hori da partitzeko tenoia, azkerren abilotzia, la ligada begian. C'est le moment de départ. Mais avant, je voudrais dire que tout ce qui reste à manger, donc ça se passe à la communale. Et je voudrais remercier Anne de chanter un air des chants avec tous ensemble. Merci à la technique. Laurent, merci. Et maintenant, la personne la plus importante ce soir, ce sera Marie-Thérèse. Elle était discrète jusque-là, mais c'est la cuisinière en chef qui va nous faire la cuisine ce soir. On a besoin d'elle. Eta denek algarekin manen dugu partitzeko tenoria. Eskerrik asko, Joano.